Kerman Eskuzabal. Bai, ama, bai. Bai, postrea jangabe irten naiz, baina presakanen bilen. Gainera, nahikoa bazkaldu dut gaur. Arroza eta arrautz pare bat. Baina postrerik ez. Tira lasai, txokolatezko gozokiren bat erosiko dut, ados? Bai, euskaltegira joan baino lehen jango dut. Ezin da gizut? Ai! Txokolatea erosi duzu? Zer? Txokolatea erosi duzula? Bai, eta? Zerbait jateko premia handia nuen. Eta gozoki bat erosi dut. Eta besterik gabe jateko asmoa daukazu? Bai, horretarako erosi dut jateko. Zertarako bestela? Idei txarra iruditzen zaizu ala? Oso itxusia da ingurukoak gonbidatu gabe jaten hastea. Ingurukoak? Baina bakarrik nago eta nik ez dut inguruan ikusten pertson ezagunik. Ez ezagunak ere gonbidatu beharra dago, gizona. Ezan euzu gonbidatu nahi. Ez zara horren zekena izango. Zekenani nire familin ezago alakorik. Oso eskuzabalak gara denok. Horretan ez izan zalantzik. Ea erakusten duzun. Zer nahi duzu? Txokolatezko gozoki bat? Erosi egingo dizut. Bi hobeto. Hene! Gogoan izan euskaraz hitz batzuek ai txatxia daukatela. Hala, arrautza, premia, ideia, pertsona, familia edota zalantza dira forma egokiak. Arrautz, premi, idei, pertson, famili eta zalantz berriz txartzat emango ditugu. Tori, zure txokolatina. Biziren. Hene, Tori. Tira ba, honegin. Ikusiko duzu, orain zure txokolate horrek hobeto egingo dizu. Partekatzen jakitea gauza ederra da. Ez dut uste partekatuagatik gozoagoa egongo denek. Baina tira, zuk arrazoi. Orain banoa, gero arte. Ara, kroasana ere erosi duzu, ideia bikaina. Zu berriro, ezin liteke, munduko beste puntara joateagatik. Bertan topatuko zintudan. Kroasan bat erosi duzula esaten ari nintzen. Bai, kroasan bat erosi dut, baina kroasana eskatzeagatik ezin izango dizut eman. Bakarra daukateta. Tira gizona, hori ez da arazoa. Beste bat eros dezakezu. Ez zinezkoa, dirurik gabe geratu naiz zure txokolatina hori erosiagatik. Ez dio axola. Zure kroasan hori zatitu dezakegu. Zatitu? Erotu algara. Ez, oso erreza da behitu, nik egingo dut. Inola ere ez duk esateagatik ez dut nire kroasana zatituko. Kitxo! Zeken alakoa? Ezin liteke. Ez nahaztu, eginagatik eta egiteagatik motako egiturak ez baitute esan nahi bera. Zuk hori eginagatik naiz haserretuko eta tankerako esaldiek kutsu kontzesiboa daukate. Hori egiteagatik ez zaituzte zigortuko eta horrelakoek berriz gauza adierazten digute. Tori, zure kroasan zatia. Eta orain banoa. Bestela berandu ailegatuko naiz euskaltegira zurekin kontu kontari ibiltzeagatik. Zure zatia nirea baino handiagoa da. Nola? Hene. Beste zati bat emango dizut. Ala balduzu ideia hoberik. Ez, beste zati bat ematen badidazu nahikoa. Tori ba, pozik, orain ez dago zalantzarik. Zure zatia neurea bezain handia da. Baliteke. Nola baliteke, hala da, kitxo. Benetan, mundu osoan zehar ibiliagatik ez nukezu baino pertsona astunagorik topatuko. Oraindik ere uste dut zure zatia nirea baino handiagoa dela. Hene, zuk ez daukazu lotxarik. Nola izango da handiagoa? Asko begiratuagatik nik gauza bera pentsatzen segitzen dut. Zure zatia nirea bezain handia da.
Baliteke, baina neuna izemen gonbidatua. Eta gonbidatuak zatirik handiena izan beharko luke. Ezin liteke, tori beste zati bat. Eta beste bat, eta beste bat. Ene, orain pozik altzaude. Zatirik onena zuretzako gorde duzu. Adarra. Ene, tori adarra, tori nire txokolatina, tori nire poltsata, tori dena. Mintza lagun aprobetxategia topatu du gaurko saioan gure Kermanek. Lehen zatian, esan dizuegunez, euskaraz hitz batzuek aitxatxearen beharra daukate. Hala, arrautza, premia, ideia, pertsona, familia edota zalantza dira forma zuzenak. Arrautz, premi, idei, pertson, famili eta zalantzordea txartzat emango ditugu. Bestalde, eginagatik eta egiteagatik motako egituren arteko aldea ikusi dugu. Gogoan izan, zuk hori eginagatik ez naiz asarretuko eta tankera horretakoek kutsu kontzesiboa daukatela. Hau da, zuk hori eginarren. Hori egiteagatik ez zaituzte zigortuko eta tankera horretakoek berriz kausa dirazten digute. Hauxe gaurko ikasgaia lagunok, zuek badakizue, honekin edo harekin, baina egin.